Kaixo, Julian. Kaixo! Ongietorri konkistxefera. Gaur, hortxe justo mai gainan ikusten dituzun osagai hoiekin, zure gaurko platera osatu beharko duzu. Bat bakarrik? Bat eta bakarra. Ingredientiak ikusi ditudanean pentsatu dut, bai kampamento oso txirua. Me cago en la mar, ez dago gehiago. Osea, honekin nik zerin bar dut orain. Horretarako 30 minutu eukiko dituzu, bale, Julian? Joder, gutxi, Masterchefen baino gutxiko, Hau gaztea da. Bale. Osea, zer Masterchef baino okerra guainika, makurro. Julian, ezagunak egiten zaizkizu elikagai hauek? Bai, konkixen eta olakoak eta ematen, tio. Polenta, joder, dizuzuzko polenta. Bueno, gatza, hau sardinak izaten da kabaia, beste mota bat, hau asko zero begua da, gero arroza, bai. Ikusiko dugu ze egiteko gaizaren. Bai, hemen dagoenarekin, bide hiru plater egiten aldia. Presaus, Julian. Ez, txef, bai txef, hemen bai ala bai, ezta? 3, 2, 1, denbora! Baga, ondo, lehenbiziko bega. Ura, ingo dut talde batetik, arroza, ze horre karbohidratuak eta behar dira, bakizu konkixen eta proba asko daudela. Arroz alde batetik, eta ero ingo dut bertzeldetik polenta. Hau da, ez dut inoiz egin, hau da lehen da iziko aldia. Que Dios me pillo confesado, esaten dena. Maite, arroz horrek ez toka bat itxura honi. Ja, lain, baina igual nahi da guitxia sokarrat edo lako zehoz, Horrela jarritzen badu, herri ingo zaio fijo. Nio jakitzia zein bia dabe polentakin. Polenta egin nahi badu sua fuertegi dauka, Ze, Julian, zer moduz da? Polenta. Hori da konkixen jartzen zutena jateko, Konkixen, hau da, deluxe. Gaur bai, deluxe izan barko da, Bai. Bueno, Julian, kontaidazu, zer zabiltza kozinatzen? Alden egiten motel, alden egiten hementxe polenta, oda lehendaiziko alde egiten duela, eta, aber hemendikan zer atarako den. Gero, arroza eta arrozekin sardinak eta jango ditugu. Bota diote baratxuri pixko bat ere, zapore pixko bat emateko. Eta, nik uste dut patatak eta hori aparte utziko ditut ja. Eta honekin ja nahikoa. Aizu, eta non ikasitzen nuen zuk polenta kozinatzen? Ikasi ez dut nuen ikasi. Eman bartzaio buelta, eta ingo da olako pasta bat. Izan bezala ur gehiago bota ezkero, geratuko da tipo sopa. Horrek ez du oso itxura ona, Julian? Gero esango diazu probatzerakoan. Ados, Julian, baina gogoratu denbora gainan duzula, eta dagoeneko hasi beharko zinatekeela platerian jartzen dena. Ados? Hasi zera, Jordi Kur bezala, hor, prisak eta sartzen. Ni Jordi ez, Ni Ibon naiz. Zorte hon, beharko duzuta, Julian. Badakit beharko dudala, me cago en la mar. Ibon etorri denean, nervioso jarri naiz, ematen zuen hor tipo Jordi Cruz, tipo Pepe, hor begira horrekin gaina. Ez zait bat ere usatu bere begira dola. Julian, azkenengo 5 minutuak. Bino, hau zer da, Masterchefeko erlojua horratzen nola dijoa, alde batera bestera nola da? Bera, nik erlojua behiratzen hon, baina horratzak ikusi eta hau ze dijoa, aurrera, atzera, osea, ez nintzen aklaratzen egia esateko. Zer nahi? Aiaman tortilla moduan emon bihotza hueltia. Nola egite du, noi? Nik egia esan oso galduta ikusten dut polentarekin. Ze, Julian, tortilla itxuriak, ala? Tipo bai, tortilla, talo. Bueno, talo bat izateko nahiko potolo urten jatzu, ez? Guk itxin, esakan egiten dugu, nahiko potolo, erditikan puskatu, eta barrukoa dago, bero, da oso ondo geratzen da. Hola, zati bat inbar dena aurkeztu. Zaporea eman, kanariari. Hiru, bi, bat, eskuak gora, denbora bukatu da. Jata! Milako meri pasata gero, egin duten barrekoa, eta aber jauen epaileek edo zer esaten duten. Ea, Julian, nola deitzen da zure platera? Platere honekin etzaituztet konkistatuko. Ala bai, nordaki. Deskriba idazu platera? Hau da plater bat kombinatua, nola bite esateko. Ze, konkixen hidratua da behar dena. Orduan arroza, funtsezkoa. Eta gero, barruko zera horrekin, da tipo talo, hau jatan alda, dagoen bezala, edo bertzela, erditikan puskatu, sartu sardina barruan, eta bokadilo modun. Orduan, zapore ere badu, baratxuri ale batzuk eta baditu, eta nahiko harta brutos, baina potentzia. Eta orduan, konkixen behar dena da, potentzia.
Bueno, Julian, esan berra dago, platera marabillosoa ez dela, baino egia esan polenta bere puntun dago, arroza bere puntun dago, elikagaiak ondo daude, naiz eta elkarrekin ez duten gehiagi funtzionatzen, baina bueno, platera nik usteet nahi ontzat eman dezakegula. Bueno, hostia, valores egona, me cago en Dios, no puede hacer así de Cruz, su puta madre o el Pepe de los cojones. Esan beharra daka platerra oso kompletua dala, karbohidratos eta proteinaz beteta, eta nik uste dut konkiserako plater oso apropiaua da. Ondo? Pozik zaude maitzarekin? Jode, pozek emaitzarekin, kontuen izan da, zeintzu dian jakiak, kontuen izan da, konkis dela eta behar dela potentzia, nik errango dizut, hau, konkisen, delusesko zerba dela. Ados, eskerrik asko tortzeagatik. Gaurkoan ikurriña zuretza Julian Jantzi! Lapikuen konkistatzailea, kaixo, etxekoak eta lagunak eta beira betxe ikurriña lortu dut! Juhu! Ba, lehen aldiz neria da ikurriña eta ikurriñarekin etxera nijoa! Juhu! Epa! Gaztea.